Lehen puntua hezkuntza proiektua zen. Ondoren bigarrena azalduko dizuet. Irakaslegoa. Ze berezitasun dauka Salesiar ikastetxeko irakaslegoak? Beira, lehenengo gauza inplikatua dela. Inplikatzen da bere lanean. Inplikatzen da eskolako proiektuan eta helburuetan. Eta inplikatzen da batipat zuekin, ikasleekin. Bigarren ezaugarria irakaslegoarena, gertukoa egiten da. Begira, ikasleak gehien baloratzen dutena, galdetzen diegunean, beti da irakaslearen gertutasuna. Gertukoa da irakaslegoa, baina baita ere zorroztasunez jokatzen duena. Asko daukagu jokoan, zuen prestakuntza alde batetik, zuentzako oso garrantzitsua da, baina guretzako ere bai. Gainera, hemen gure inguruko enpresak langile bila guregana etortzen dira, eta exigitzen digute langile horiek ondo prestatuak egotea. Batxilergoa ikasi behar dezutenak ere gero selektibitatea edukiko dezute, eta behar duzue froga hori arrakastaz egitea. Hirugarren puntu sendoa ikastetxearena, ikasteko metodologia. Beira, guk behar deguna da zuek ikasleak zuen ikasketetan inplikatzea eta zuek izatea benetako protagonistak. Horretarako metodologi berritzaile eta aktiboak erabiltzen ditugu. Hemen ikasiko dezute batipat gauzak eginez, eta ez edozein gauz. Bizitzako egoera eta arazo errealetara prestatuak izango zarete. Orduan egingo dituzuten ekintza eta jarduerak izango dira ekintza edo jarduera errealak. Laugarren zutabea. Gure inguruko enpresekin dauzkagun harremanak. Salesiar ikastetxeak 50 urte baino gehiago daramatza bailara honetan. Eta momentu honetan ia 200 enpresekin daukagu harremana. Enpresa horietako askok langile bat behar dutenean guregana etortzen dira aurrena, eta gurean ez badute topatzen, beste leku batera joten dira. Eta gainera horretaz gain lan poltsa propioa daukagu, eta guk kudeatzen dugu lan poltsa hori. Eta azkenik 5. Puntua, Salesiar ikastetxeaz da ikastetxe isolatu bat, sare handi baten parte gera, eta sare hori dira Salesiar ikastetxeak. Salesiar ikastetxeak lanbide heziketan erreferentzi bat dira. 100 herrialde baino gehiagotan gaude. 8.000 irakasle baino gehiagok lana egiten dugu. Eta gainera, ohitura handia daukagu elkar laguntzeko. Momentu honetan, harremana daukagu Bilboko edo Madriko irakasleekin proiektu ezberdinetan. Eta atenditzen ditugu edo heziketa ematen dugu 120.000 ikasle baino gehiagori. Eta azkenik, beste 2 saretan ere parte hartzen dugu. Alde batetik etel da lanbide heziketako ikastetxe kontzertatuen sarea, eta beste aldetik kristau eskola, Euskal Herriko ikastetxe kristauon sarea. Aurkezpen orokor honen ondoren, ziklo bakoitzeko edo ikasketa bakoitzeko informazio gehiago jakin nahi badezu, jarraitu ezazu geniali honetan navegatzen.